Baobabs Will Destroy Your Planet musika taldeak lan berria kaleratu du, Argiaren abiadura. Gaur ura ezagutuko dugu gitarrista eta ahotsaren eskutik. Ongi etorri. Eskerrik asko. Eta arratsaldeon. Arratsaldeon bai. Bueno, orduan hori proiektu berria. Bai hori da, hortan gaude aurkezten. Eta zer aurkituko dugu bertan? Bertan 9 kantu, pop estiloko, hamarkada ezberdinetako estilo jarratzea dugu ez, 60. hamarkadatik, 90. hamarkadako pop estilo ezberdinak. Denak euskaraz. Argiaren abiadura izenburua. Bai, zen hori aukeratu edo pixkat gure sentsazioa hola izan dalako grabatzeako garaian ez. Irailean grabatu genuen, baina uztailaren erdialdea erabaki genuen diska grabatzea. Ideia baten bat geneukan, baina estrukturatu gabe, letrak osatu gabe. Eta abuztuan inberri izan dugu ia diskosua, iraileko lehenengo asten grabatzeko eta horrin eskutan genekan. Eta, hori izan da gure sentsazioa Argiaren abiaduran jutiana. Eta, ze nolako sentsazioa da hori eskutartean izatea dagoeneko diska, bigarrena? Beste pauso bat ez. Azkenean taldea osatu genuen helburu batekin, nola jakiten nola sonatu nahi genuen edo ze estiloko musika nahi genuen. Eta goaz aurreka nik uste dut hobetzen, bintzat. Naiz eta horren azkarrein, aurreko basea geneukanin da, badakigu nola lortu ez, soinu hori, komposizio estilo hori, eta horrek goaz pauso bat gehiago. Poparen genero horren barruan, subgenero ezberdinetatik mugitzen zarete. Pop britaniarra hor dago. Bai, Britpop ditzen zaiona asko behatze du Manchester mugimendua 80. hamarkadan, Stone Roses, zelako taldeak, Oasis edo... Bai, asko behatze du taldei eta. Eta zuen artean ezagutzen zineten aspaldi edo nola sortu zen? Eneko bateri jolea ez dut zenun pixkat, baina askorez, eta behin elkartu gunean elkarrekin dagoen lagun bat, kuriosoaz, laguna izan Txemi, orain 4 urte berandugo taldean sartu dana gitarra joan bezala. Baina, 3 joan ginean Kutxakultur Festivalea Donostia Igeldoniken zanean, eta eginan musika, han zen musika estilo antzuten, indie musika edo, eta neko komentatu ziren, ez, zu euskalduna zea ez, baita, honez pentsatzen, denbora makit pentsatzen, indie estiloko talde bat eikia euskeraz, baina ez dago, ez dut ezautzen behintzat, eta hola hasi ginen, irailen elkartu ginen, eta urrian esan zitzen, grabatze du, eta urrin grabatu genuen lehenengo maketa hilabete batea. Adena, azkar, oso azkar. Hori, 3 zarete, eta... Oain lau. Lau? Bai, laugarren bada sortu Txemi beste gitarista. Bateria, ahotsa, sintetizadorea, gitarra? Bai, bi gitarra. Bi gitarra. Eta nola deskribatuko zenuke zure musika? India, Kutxakultur Festivala aipatu egin duzu, Pop Britaniarra ere hitz egin dugu, ezberdina da, ez? Euskeraz ez dago... Bai, helburua pixkatu izan bai, ez? Zerbait ezberdina eskaintzea euskal musikan. Pentsatzen genuen etzeola, oain nik uste gehiago ireki dela eta daude talde gehiago, indie estilokoak, Nogen bezalakoak, baina, bai, pixkanaka irekitzen nahi da dana. Eta, estilo hortan, bai. Eta lehendabiziko diska gainera, ate handitik grabatu zenuten Abbey Road referentea den, hor, ekoizpen, estudio famatu horretan. Aukera izan genuen, bai ekonomikokiz, Gaztea maketaleaketan sari berezi bat irabazi genuen, Kafe Antzokiak emandakua. Eta gero Iñakiarena gure ekoiztiak, bertan lan egin zuen beste talde batekin eta atekirik izizkion bertan joteko. Eta aukera izan da, ezin izan genuen galdu ez, trena. Eta zein izango zenuke direla ezberdintasunak lehenengo proiektua eta bigarrenaren artean? Batez ere, lehenengo diska egin genunean, komposizio aldetikan, sintek eta oso kriston garrantzia zeukaten. Batzutan estribillo kaste genitun, sinta melodia bat sartzeko edo. Eta oraingoan,
bueno, sinte jotze zituna, Darina Alemania juntzan lanea, eta konposatzen egin janean bakarrikan geren Eneko, bateria eta biok. Eta pentsatu genuen pixkat, bueno, posible izan itzatekela, biok batea defendatzea zuzenian diska. Eta, bueno, nik uste talde hortetik asko nabari dela, ze gitarra kapageio daude, edo gitarrerogoa da ez, diska hau. Bai, daude sinte batzuk, genekin, bintzatuta genekan bere presentzia izango zutela, eta gero gaina maila sartu da sinte jotzea, baina nik uste nabari dela, konposizio aldetikan, bintzatu goda hola gitarrakin eta bateriakin eta defendatzea. Orduan ez daukazue rutina bat sortze prozesuan, baizik eta abesti edo proiektu bakoitzak eskatzen du gauza ezberdin bat? Bai, azkenean. Gaina nik uste horrek aberestan gaitula ez, pixkat momentu bakoitzan moldatzen daukaguna eta bueno, kantu bakoitza ere bere estiloa dauke ez. Zeri buruzkoak dira abestiak? Ez da horre bindikazio handikan, ez protesta handikan, da eguneroko tasuneko gauzek ez, gure beldurrak, kezkak, sentimentuak, ez dakit oso nahiko normalak. Eta orduan, zuen artean ere kohesio handia dago ez, azkenean sortzerakoan modu ezberdinak bilatzen dituzue, baina amankomunean beti zerbait ateratzen da. Bai, Enekokin hasieratik bioi gustatzen zaigu musika estilo berdina, eta seitxun dakigu, azkenean etxean idei asko atatzen ditut, eta baina seitxun dakit Eneko gora beraz gustatuko zaion gehiago edo gutxiago, eta gero elkarrekin jartze ganean, lokalian, horrateatzeia gauza definitiboak edo. Eta gero hori publikora espresatzerakoan, ze nolako erantzuna jasotzen duzu edo nola bizitzen dituzu emanaldiak? Bueno, egia da, dela estilo bat hendikan kostatzen dela, ez? Euskal munduan, euskal musika munduan sartzea, ze ez daude dituta estiloa euskaraz entzutea, eta gero estiloa entzuten duten jendiak, musika ez daude dituta ere ez euskarazko kantuk entzutea. Orduan kostatzen da pixka sartzea, baina pixkanaka igea eta gaina nabari dugu gustatzen zaiona jarraitzen digula, ez, hasieratikan, eta pixkanaka. Eta zuek oholtzari egotzerakoan, nola bizitzen duzue hori? Beti urduri. Baina urduritasun askotan ez da txarra, ez? Adrenalina puntu hoi, edo... Beti saiatze galde honena ematen, eta... Bai, arreta mantentzeko eta ongi. Eta entxeguak nolakoak dira? Bueno, denetatik egotea, batzutan etxea bueltatzen zea hor sentsazio txarrekin edo, baina normalean ondo dijo ezti, ondo ulertze geha elkarren artean eta ondo moldatze geha gaina. Oso, Eneko ere divertigarria da, beti pila bat itxe dugu ekin eta, ondo. Juteko gokin ez da obligazio bat bezala batez ere ez. 4 pertsona orain. Bai. Eta ze nolako ekarpenak egin ditu laugarrenak, ze ezberdintasunak daude? Batez ere gitarra aldetikan, grabatu nunean disko hau gitarrak nik grabatu nintxun, eta izan nun denbora gehiago aurrekoan baino, aurreko diskoa egun batean grabatu bere izan nun, eta ontan berriz egun gehiotan jo naiz estudioa eta sartu dut kapa gehiago. Bai, eta defendatzeko ere pentsatu genuen beste gitarista bat sartzea, eta aparte oso gitarista hona da Txemi, oso ondo kontrolatzen du gitarra, efektuak eta denetik. Hemen badaukagu hori diska berriaren teaserra, hori ikusten da ere espazioan argiaren ere hori referentzia eta zuen taldearen azkenean hor daukaz izenburua ez? Zuen izenburua taldearen aukeratzerakoan, zertan pentsatzen zeundeten? Eneko zeuken garbi izan bartzula luzea eta inglesez. Burun sartu zitzaion hori, eta gero elkarren artean hitzeiten, ze izenburu izan ditzenek. Iritsi ginean konklusio batean bio gustatzen zitzaigula Printze Txikien liburua, eta hortik dator. Gaina teaserran ikusten da momentu batean, oso denbora gutxia, baina Printze Txikia pasatzen, keinu bat bezala. Eta orain diskaia eginda, zein da plana? Agenda daukazu ez? Bai, alik eta gehien jotzea hemendik aurria. Jotze dugu, jo dugu ja Bilboko kafean tzokian eta Donostiko dokan.
Azarako 23an Iruñan joko dugu, Txintxarri taberna, 29an Gasteizen, eta gero abenduak 7 Durangoko azokan izango gara. Eta diska berri bat sortzerakoan, sortzen aldira abesti berriak agian, datorren beste proiektu baterako edo gordetzen dituzu edo nola? Oingoan ez, aurrekoan adibidez bertan dagoen kantu bat, zurea da kantua da, ja aurreko jiraiten egin jenean sortu genuen, baina ez, oingo zentratu geha gustatzen zitzaizkun ideietan eta atera ditugu diskan zegoaztenak, baina bai, batzutan ateratzen dira bai, ideia batzu batuta gehatu ja eta ez dakit gero aurrera emango itxegun edo eskartatuko itxegun edo zertatukoan. Erronka izan da zuentzat? Bai, asko. Bai, esan genunean, erabaki hartu genunean diska grabatzeana eta gaina plazo batzu jarri genitunean. Azken euken oso garbi nola iritsiko ginean, horretikan argiaren abiadura eta gaina portada da astronauta bat eroitzen kaida librez, daukan estelak ikusten du, eta pixkatu izan gure sentsazioa. Lan asko egiten eta, baina azkenekin zarekin aurkituko ginean, eta oso guztua gatu gara. Kutxa Kultur Festivalean aurkitu zinenetatik, zenbat denbora pasa da eta zen nolako bilakaera izan duzue? 4 urte pasaia, ze ireia 2014ko iraian elkartu ginen. Gero 2014ko urrian grabatu genuen lehenengo EPA, 2016ko otsailean disko luzia eta 2018an bigarren luzia. Eta, nik uste eta hasieran genituen konposaketak eta lehenengo hilabetian atera zian pixka bat ez dakit. Oso gustatu ginen, baina oraindik taldeak ez zaukan bere nortasuna, ez? Ja, lehenengo diska luzeako helburu garbigo geneuzkan, asko pentsatu genuen kantuak eta orain nahiz eta horren azkarrei diska berria, taldeak badauka bere nortasuna, helburuak asko garbigo ditugu, badakigu nola konposaketa garaian eta bai soinua erabakitzeko garaian nola lortu eta hori nabari da, ez? Eta nik uste, heldutasun puntu bat eritxeala taldeare bai lehenengo hasieratik honaino. Bai, nik uste bigarren diskan eman duelako oso definitiboa bat. Bai, izan ere, aipatu duzu ere publikoa, zuekin gelditzen dena publiko espezifiko bat dela, konkretu bat. Bai. Daukagun estilo gatikan, hemen dagoen ohitura gatikan eta dana gatikan. Baina gustatzen zaio nahi, kuriosoa da, ze iparraldetikan eta nik uste jarraitzaileak edo ezko iparraldian Hego Euskal Herrian, baina. Eta hori zergatik agian? Otxugo da erelako nik uste musika estiloa entzutea eta tokatu zaire bai ez, han badaude talde ezberdinak bai eta nik uste eskertzen dutela ere bai euskera zerbait ezberdina ematea. Bai, eta nabarmentzeko beste era bat ez da betikoa edo hori da. Bai, hori eskaini nahi genuen eta nahi duguna behintzat. Bai, talde guztiek egiten dutela beraien ekarpena baina. Eta zure kasuan, honela imaginatzen zenuen ibilbide hau? Ez. Eske izan da dana oso azkar ez, erabakitze egin dituen pausuak eta seitu nahi genuen eta aurreaka. Eta, nik ez duen imaginatzen inolako era, baina ez duen pentsatzen lehenengo diskoa birroden garatuko nuen, ez duen ez da amesten, uste dut. Gaina pop britaniarra, justu The Beatles eta... Bai, asko, The Beatles da gutzako referentzi bat beti ez. Ze The Beatles taldeetan aurkitzezu gaur egungo estilo guztiak talde batean, edo bintzat sorrerako lehenengo kantuk. Eta, bertan grabatzea izan zen kristona. Eta bain damakigun ibilbidea ere, kostatzen da, baina oso guztua gaude eta ez dakit. Eta horrek da azkenean emozioa ematen duena, ez? Lan egin behar da, beste Bai. Erreza izango balitz? Bai, lan egin behar da, bai, edo zer gauzetako. Eta orain orduan zentratutak zaudete agendan, biran. Eta 18an orduan, hemen Iruñan Txintxarri tabernan egongo zarete. 23an, azorako 23, Txintxarri tabernan, bai. Bai, 18an nizan egon zineten. Bai, genuen prentxaurrekoa diska aurkezteko, eta gero jodeu azaroan 8an Bilbon eta 9an Donostin jo genuen, eta hurrengua 23an Txintxarri tabernan.
Eta sarrerak orduan salgai daude dagoeneko? Hoi doainik izango da, bai, etxean jotze dugu, da, bueno, guztua gauden taberna bada, askotan jo dugu, eta, bueno, bai beste lekutan sarrerakin eta izan da, baina Iruñan izan da lagunentzako eta ireki egingo dugu. Bai, Txintxarren ere mundu osoko taldeak ibiltzen dira hilotzen eta genero aldetik ere oso ezberdinak. Bai, gu, bueno, nik uste eroso kokatzen gehan leku badala ez, askotan ez gu jotzea bakarrik baizik eta bertan jotzen duten taldeekin eta identifikatu sentitzea igual beste leku batzutan baino. Eta, bueno, zaila da horretik ez da euskal jende asko horre inguratzen, baina, bueno, a ber, hola saiatzean. Bai, importantea dena da hor egotea, ez? Bai. Gaina pixkat baita ez bakarrik, ez da nahi zentratu euskal jendean bakarrik, ez? Eta hemendik kanpoare jo deu, bai Madriden, bai Parisen eta bai Bartzelonan jo genuen aurreko diskakin, eta ireki nahi dugu, ez? Bueno, euskara leku egitea iristea. Eta zer moduz hor, publikoa ezberdin altzen, nabaritzen zen, bueno ez dakit, nola bizitzen duten? Kanpoan? Bai. Bueno, kuriosadaz, agian hemen baino prejuizio gutxigoekin, ez? Euskara zentzuteko garaien jende batzuk ez denak, baina batez ere Madriden eta pentsatzen genuen pixka zailagoa izango zela harrera, eta oso ona izan zen. Bertako talde batekin jo genuen, eta, bueno, nik uste euskara zentzute puntu exotiko bat bai aurkitzaiela, ez? Batez ere prejuizio gabe joaztian jendeak, eta gustatu ditzaien. Agian ere hiriburu bat izan da, ohitutak daude, ez? Ez dakit, eskaintza anitzago bat izatea edo... Bai, uste bai. Eta honak baldin bazarete, harrera beti ona izango da. Bueno, ez dakit ona, baina bai, harrera oso ona izan zen, bai. Eta orduan, orain diska eskuratzeko, ze bide daude? Zuzenekotan, beti damakizkigu diskak. Gero, bueno, gurekin kontaktuan jarrita bai Facebook bidez, bai Bandcampen daukagu diskei jota, gero digitalian bai, bueno, iTunes, Spotify eta leku guztia goetan dauzkegu, entzun alizateko eta bai erosteko. Eta, bueno, gurekin kontaktuan jarrita Bandcampen dago gure maila, telefonoa, ezin gauza kontaktuan jarrita, iritsi arazte du diska. Baobabs Will Destroy Your Planet jarriz gero ez dago galtzerik. Ez. baobabswilldestroyyourplanet.bandcamp.com da Bandcampekua, baina bai, jarriaz gero ez dago gauza asko ikan izen horrekin. Eta baita Facebooken egongo zaret? Bai, Facebook, Instagram, Twitter, gauza guztietan. Kosta ditezaigu ondo ematea, beti dauko neko atzeatuta dana, baina bai, bagare. Erantzun, mezuk eta erantzut ditu seitun, bai. Bai, argiaren abiadurarekin, ez? Azkar. Bai, alde unean behintzat, saiatzea gauzak iotzen eta gero kostatzen zaigu, azkenean beste lan bada ez, horiek ondo ematea, baina. Ez dizut galdetu eta interesantea da, zergatik euskera, zergatik ikusten duzue garrantzitsua euskeraz musika sortzea? Gure hizkuntza dalako eta nire txikitatik nire ama hizkuntza euskara izan da, eta gaina askoz erosoago sentitzen naiz, ez, euskaraz abesten. Eta gaina, bueno, ez, aparte sentimendu kutxu hori daukene bai, nire eta sonoritate aldetikan eta askoz errexagoa ikia zaitez, letrekitia euskaraz beste hizkuntza batian baina. Bai, azkenean musika espresatzeko erabat da, ez, eta erosotasuna beti garrantzitsua da. Eta honetaz gain ere, aipatu egin duzun moduan, ekarpen bat egiten ari zarete euskal musikara. Bai, ideia hori da ez, pixka zabaltzea ere bai hemen daukagun eskaintza, musika eskaintza, eta hortan gabiltza. Orduan, argiaren abiadura, hor daukagu, beste aukera bat, eta mila esker etortzeagatik. Eskerrik asko zuei. Hurrengora arte. Bai.
Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.